Hola. Egunon. Egunon. Etxearen jabea eta ingenieroa, bai. Ez? Bai, aurrera. Doni? Ba. Aigor. Bai. Zenba jende bizi da etxe hontan? Ba, normalia 4-5 pertsona inguru. Etxe bizitza diferenteak gaude, ez? Bai, bai. Zenbat? Beko plantan egon gultzateke ba, etxe bizitza nagusia, hori gurasoa bizi direnak, eta gainean dauz bi apartamentu, ba, bi seme diferenten txako. Itxura batean ez zailo ezer berezia ikusten, oso politia da, baserri estilokoa, baina ze berezitasun dauka etxe honek? Batez be badala etxe ekoeragin karto, ekoefiziente bat, ez da? Uh-huh. Ezken finean ba, oso energi gutxi konsumitzen dau, dauka ba, sistema bat, bomba geotermiko baten bitez urbero guztia egiten duen etxeena, eta kalefazio ere bai. Eta ero domotika sistema bat dauka ere bai, ba, bueno, energia eskaera zein den ikusteko, eta bueno, ba, lehioak bertxeanak igoteko, jaisteko, bueno, etxe espezial bat izatez. Etxe berezia. Bai. Material ekologikoak suposatzen dut, ez? Eraginkorrak, hori argiaren fakturan, berogailuan, gasa hori dena... Bai, adibidez etxe honek ez dauka gasik, ez? Ez dauka. Daukan energia bakarrezka era da elektrizitatea. Eta... Osa, bomba geotermikoak elektrizitatea zurgatzen dau, baina oso ekoizpen oso gutxi dauka, osa, gastua oso gutxi dauka energia. Adibidez, ze alde hon daiteke olako etxe batek... Ba, olako etxe arrunt bat, bueno, isolamentu barik eta beste energia eskaera gasarekin igual, ba, honek laurrena gastatuko luke. Bai, eta urtean zehar, ba, igual, 700-700 € hiru etxeak klimatizatzeko. Egor etxe hau noiz egintzen duten? Ba, horrein duen urte bete amaitu zen etxea. Eta zen baden boran egintzen duten? Ba, gutxe bera 6-7 betetan. Ezkarrez? Bai. Ezkean etxe modular bat ez, ba, hori abanteiako garen. Etxe modularra da baita ere. Bai. Ekoefiziente eta modularra bai. Zer da? Ba, esango genuke envolvente termikoa esaten dugu erdera, egiten dena karkasa guztia, modulo egiten da, eta orduan ba, azte betean dauka gutilatua eta fatxadak eta entreplantak montaik. Busketaka. Hori da. Pixka gehiago ordaindu, bai, eta gero. Bai, oso gutxi, pixkat. Bai. Bai, azkenean esan leikezu, ba, etxe, oizko etxe bat itea, ba, igual da bela 50-100 € diferentzia metro karratuan. Osa, ez tala benetan diferentzia. Zunako zuzen da, leko etxe bat? Ba, hau, jod, bat, abile, oso handia dek, honeko ze 70-70 metro kartu baino gehiago, eta ibilko da, hori, ba, 1.000 € pasautxu hortik gutxe bera.